Eusko Jaurlaritzaren ingurumen politikaren ardatz nagusia pertsonak dira. Eginbidean den klima aldaketaren 2050erako euskal estrategiak herritarrek giza garapen jasangarria sustatzeko bidearekin bat egiteko oinarriak ezarri nahi ditu. Kutsadura murrizteko eta berotze globala arintzeko eragile guztien konpromisoa lortuz. Klima aldaketaren euskal estrategiak berotegi efektuko gas gutxiago isurtzeko helburua bultzatzen jarraituko du. Iturburuetara joz, garbiak dira bere apustuak, energia berriztagarriak erabiltzea, garraiobideak elektrifikatzea, bioerregaiez baliatzea, eraikinen energia eraginkortasuna sustatzea eta enpresetan ekoizpen prozesuak hobetzea gutxiago kutsa dezaten. Euskal estrategiak arreta eskaintzen dio, halaber hondakinen kudeaketari, hotz hondakin gutxiago sortzeari, horiei tratamendu egokia emateari, hondakinak birbalorizatu eta berrerabiltzeari, basogintza planei eta ura eraginkortasunez eta jasangarritasun irizpideen arabera kudeatzeari. Euskal gizartea jabetuta dago ingurumena babestearen eta kutsaduraren aurka borrokatzearen garrantziaz. Herritaren 62% iritzean pauso irmoak eman behar dira klima aldaketa geldiarazteko. Estrategiak funtsezkoak jotzen du erakundeen arteko lankidetza, denen artean gizartearen, ingurumenaren eta ekonomiaren aldetik jasangarria izango den sistema bat lortzeko, karbono gutxikoa eta isuriak murrizteko mundu osoan egiten ari diren ekimenekin bat eginez. Klima aldaketaren aurka borrokatzeko 2008-2012 aldirako Euskal Planak bete egin zituen finkatuta zeuzkan helburuak, berotegi efektuko gas gutxiago aireratu baitziren energiaren, garraioaren eta industriaren sektoreetan. Erronka eta konpromiso berriak geure ganatzeko garaia iritsi da. Are ezazu parte eztabaidan. Klima aldaketaren euskal estrategian ikuspunturik falta dela iruditzen zaizu? Zer ekintza jarriko zenuke lehenbailen abian gure lurraldean, berotegi efektuko gas gutxiago isurtzeko?